Irene Ojanguren eta Itxaso Arana emakumezko musikari gazte eta ospetsuak dira. Irene sopranoa da eta batez ere kantura bideratu du musika karrera. Orain gutxi, Alfredo Krausekin batera, sakontze ikastaro batean hartu du parte. Gaurko jaialdian, Jimenez, Puccini eta Guridiren lanak abestuko dizkigu. Irene kantatzen eta Itxaso Arana pianoan. Itxasok 27 urte ditu eta 4 urte darama segundo olaeta musika eskolan irakasle bezala. Piano ikasketen 8. urtea egin du eta Andramari koralaren abotzetariko bat izan da 10 urtetan. Irene Ojangurerekin harreman estua du elkarrekin hainbat kontzertu eman dituztelako. Biak batera ditugu hementxe Jimenez, Puccini eta Guridiren lanak interpretatzeko. Txalo bero bat eurentzat. Mila esker.
Thank